Isolamenduaren pandemia. Presoak larrialdi egoeran daude. Familia eta lagunen bisitak mugatuak. Zaintza medikua bermatu gabea. Laguntza ekonomikoa ziurtatzeko txosna eta lakorik ez. Orain, inoiz baino gehiago. Gure laguntza behar dutelako. Lagun diezaiego. Preso, deportatu eta hizlari guztiak etxera. Zabal dezagun elkartasunaren birusa. Parte hartu Hondarribiko Sostungu taldeak abiatu duen kanpainan. Maite ditugulako. Denak eman behar dugu zerbait, gutxi batzuk dena eman ez dezaten. Batzuen ustez ordaintzen dagokien zigorra. Maite dutenentzat berriz askatasuna izea.